Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Astelena da eta itzorduz beteriko asteburua izan dugu. Mikel Zabaltzaren omenaldia Orbaizetan, ETS-ren disko berriaren eltzunaldi festa, Delirium Tremens taldearen azken kontzertua. Eta ze gozatu larun batean Joanes eta Xabati Jarregi anaiek jokatutako Nafarroako bertsulari txapelketako finalaren buruz-burukoan. Azkenean txapela Xabatek jantzi zuen eta denok unkitu ginen bere hitzekin. Ni hala ere saio alkaizaren esaldi honekin geratuko naiz. Nik ere izan nahi nuke zure antza, gizon mediokre baten autokonfiantza. Eskerrak bertxotan aritu zirenak mediokretik oso urruntza den. Abendua da Andramari zuriaren plazan, kafea ostean daukat aurrean, tabernako leiotik ikusten da mundua, denak azkarregi doaz. Dulineko nereak goizero bezala, oparitu dit bere irria, eskerrak aingeruak badirela gura, zinez behonteiela. Eta horrela konturatu gabe abenduan sartu gara, gaurrilaren lehenengoa da 30 egun falta dira urtea amaitzeko. Iritsi da abendua orain bai atzera kontaketa hasi da. Supermerkatuan saltzen dituzten kaxetan agertzen den bezala, gaur egutegiko lehen bonboia jateko eguna da. Eta urtero bezala, guk gure ohiko dinamikan jarraituko dugu. Goiuri oso gamoztalea eta Inigo oso grintx, eta ni hemen, biekin borrokan. Sing, sing, sing of the mistletoe. Dance, dance, dance by the fire. Keep the golden songs alive with an old church choir. And you can hang your lights on me. Love, love, love under frosty skies. Arm in the snow. There's a twinkle in your eye, 'cause when you know. And you can hang your lights on me. You can hang your lights on me. Hang your lights. Bueno, gure entzulek badakite, Gabon kanten afera honetan, hau dela Inigok baimentzen duen bakarra. Eta egia esan, ez naiz kexatuko ederra delako Jamie Cullummen hang your lights, Inigo. Hau, oso, ez dakit. Negoziak eta ona egin genuen, Topatu ditut gehiago, Bai, baditugu gehiago, ondo. Gaur jarriko izut bat. Vale, baina hau da, txengo genuke Bai, gure ofiziala. Gure ententeko erdialea. Hori da. Beraz, hemendik besarkada bat gaur goizean honakoak esan dituzuen, Ze azkar pasatzen dan denbora, Nola da posible dagoeneko abenduan egotea? Beldurra ematen du bizitzaren azkartasunak. Ba hori, hilabete falta da urte hasieran egindako asmo honen zerrendan idatzitakoa betetzeko. Urtean zehar aztu egin dugu papertxo hori eta orain ai komeriak. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Zu argitan. Nola ekin diztira hemen ez egotean bihar izan senti nahi dut
kantu hau bestean. Zu argitan izarra josten, izenak zeruan idazten, zuekin egan. Berriz elkarrekin amesten, handitan zer izango garen, hemen edoa. Abenduak bat, bapatian bizitzari turboa sartzeko egun agian, horregatik izan da historikoki egun gatazkatsua. Begira, adibide bat, gaur 50 urte betetzen dira Donostiako Herri Ametxe ikastolari eraso egin ziotela, eskuin muturreko kideak izan ziren. 1975 abenduaren bata zen eta etzen ikastola baten aurka halako talde batek eginiko lehen erasoa, ez da azkena ere. Urte bereko maiatzean Irungo Txingudi ikastolan kalteak ere egin zituen ez ezagun talde batek. 1978an lehergailu bat jarri zuten Gasteizko Olabide ikastolan. 1986an Lasarte Horiako Landaberri ikastolari su ematen saiatu zen eskuin muturra eta kalte handiak eragin zituen. Aurretik ere 1971an Legazpiko ikastolari eraso egin zioten. Kristalak apurtu eta euskararen aurkako pintaketak egin zituzten. Zein mingarria den gorrotoa. Jalgi festara, jalgi senpereko itzirarantz, jalgi euskaraz, iparra izen bezain iparrorratz, herri urratz. Gorrotoa aipatu duzunez, 70 urte dira emakume batek gorrotoari aurre egin zionetik. 1955 abenduaren batean, Rosa Parksek uko egin zion eserita zegoen autobuseko eserlekoa pertsona zuri bati uzteria. Kontua da, legearen arabera, eserleku horietan zuriek zutela lehentasuna. Horregatik atxilotuta eraman zuten eta horri erantzunez Martin Luther Kingek Montgomeryko autobus publikoetara eraman zuen protesta. Bertan Rosa Parksen haurtzaroko aktivista eta laguna zen Johnny Carrek ere parte hartu zuen. Autobusen bereizketaren aurkako protestek 382 egun iraun zuten. Eta bitartean Alabamako lege segregazionistaren aurkako borroka judiziala estatu batuetako gorte gorenera iritsi zen. Parks eskubide zibilen mugimenduaren ikono bihurtu zen. I'm Rosa Parks, my story marks the first step towards civil rights. Racial inequality, American policy till I kicked off a fight. What acts of mine led havoc to ensue? How come I caused such buzz? What shocking behavior did I do? Well, I sat on a bus. You sat on a bus. I sat on a bus. You sat on a bus. You wanna know why? I sat on that bus. You sat on a bus. In the 50s, all buses divided. Whites in front, blacks behind. You see the bus filled up. Eta hildo horretatik jarraituz gaurko egunez hiltzen James Baldwin Frantzian, estatu batuar eleberrigile beltza izan zen, zoaz mendira aldarrikatzera jatorrizko izenburua Go Tell It in the Mountain eleberriagatik ezaguna. 20. mendeko erdialdeko arrazakeria eta sexualitatea jorratu zituen bere eleberrietan. Ameriketako estatu batuetako gizartean zegoen beltzen eta homosexualen kontrako presioa kritikatu zuen, benetako berdintasunean alde. Izan ere, homofobia ere bada pandemia bat. Eskerrak azken hamarkadetan aurrera pausoak eman diren. Gaurko egunez duela 20 urte, Hego Afrikak sexu bereko pertsonen arteko ezkontzak legeztatu zituen. It's a little bit funny, this feeling inside. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. If I was older, but then again, nor a woman who makes potions on a traveling show. Eta gorrotoarekin jarraituz, 1983ko abenduaren batean, Ertzaintza egin egunkariaren egoitzan sartu zen eta ikerketa saieko ordenagailuak eraman zituen.
Carlos Bueren Espainiako Entzutegi Nazionaleko epaiak agindu zuen Hernani eta Bilboko egoitzetan sartzea. Pepe Rey ikerketa kazetariak salatu zuen bere kontaktu eta informazioen bila sartu zela polizia eta horrek kazetarien sekretu profesionalerako eskubidea urratzen zuela. Kalean jendea pilatu zen eta ertzaintzak gogor kargatu zuen. Aizue, egin oroitzeko, badakizue garai batean igandeetan CD bat ekartzen zuela egunkariak? Eta nola ez, CD horietan agertzen zen abeslari bat, Mikel Laboa zen. Eta zortzeko abenduaren batean hiltzen Mikel Laboa musikaria 74 urterekin. Frankismoan eta zentsuraren garaian euskal kultura berrindartu zuen Estok 13 talde abanguardistako kide izan zen. Eta ondoren bakarka bideo paro egin zuen, artista poliedriko izan zen. Tradizioa eta esperimentazioa uztartzeagatik nabarmendu zen, eta orduko hartan inor gutxik bezala Euskal Herriko mugetatik harago izan zuen oihartzuna. Euskal kantu tradizionalak berreskuratu zituen, baita poeta askoren lanak musikatu ere, eta kantakintza ereduan berritzaile izan zen. Eta nola ez, berari eta Josean Hartzeri zor diogu gure ere eserki ez ofiziala. Horrela bai, horrela, emango diogu hasiera abenduari, gaurkoan gainera gonbidatu paregabeekin. Lander Kornago sukaldaria dator Tailandia eta Euskal sukaldaritzaren arteko loturaz hitz egitera. Olatzeaino beitia izango dugu gurean, sorginak, putak, terroristak liburuak biltzen duen gai potolo azaritzeko. Eta astelenero bezala puri-purian sekzioa egingo dugu telesail eta pelikulekin. Entzuleok, abenduak lehenengoa du gaur eta asteleena da. Era bat maite dugu hilabeteko zenbakia eta egunak bat egiten dueneko. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia egunon. Egunon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 1080 du, goizak 10 eta 19 minutu izango ditu segundu gutxitan. Abenduak bat, gu hiru hemen urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete bai, bigarren kafean. Entzule, goizeko 10 eta 20 minutu dira, eta guk, ez da egit gabon giroan hasi beharko dugun gaurkoarekin, nik ez du topatzen nahiko nuken bertsioa, baina honek balio beharko dugu. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. While shepherds kept
they're watching over silent flocks by night. Behold, throughout the heavens there shone a holy light. Go tell it on the mountain, over the hills and everywhere. Go tell it on the mountain that Jesus Christ is born. Christ is born. Yeah, yeah. The shepherds feared and trembled when low above the earth rang out the angel chorus. Bueno, zego Juri. Gustatu zait? Bai, ez? Bai, gustatu Zetola kriston depresioan sartuko etzaituen gabonetako kantu bat. Kriston depresio, eski, lotxagabe alakoa. Bai, ba naiz. Bai, onartzen duzu, bai. ondo, arazorik ez orduan. Gaude goiuritani begira. Gaur arraro eserizarelako. Bai, aulkia falta dut. Galdu egin duzu? Ez, baina... Sevillara joan zara? Eta aulkia galdu duzu. Eta orain jarriko didazu kilkerrak ez diren kilkerren audioa. Ez, hau. Begira, hori gustatzen zait. Kilkerrak endizuko bezala jarriko nizun. Nahiko... Bai, kontua da asteburuan, nahiko asteburu intensitua, hau ere, kontzertu bi izan ditugu esan ezinekin, formatu akustikoan, eta nik hemen erabiltzen dudan aulkia normalean izaten da piano banketa bat, eta piano banketa hori eraman nuen kontzertua jotzeko, hor goizean konturatu naiz, oraindik kotxean nuela, eta furgonetan nuela, eta nuela ekarri, eta, bueno, beste aulki bat hartu dut, eta egia da, arraro sentitzen naizela, enagolan ere ohiko tokian. Dago Imanolen posturan, gutxi gora bera. Hola, etzan da botat atzera, behingoz dauka respaldo bat, eta ui. Bai, eta gauza txarra da horregatik ez dut respaldorik erabiltzen, horrek behartzen hauerako pixkat koretik tira eta hobeto xeritzera. Eta jartzen badiazu horrelako aulki bat, bueno, ja lepoko mina jartzen ari zait postura honekin. Bazu jarri zea, badakizu egin. Bai, baina ez dakit aulki honek ere badu forma, ez dakit, hola tente egoteko ere ez gustatzen. Entzuleok, hauek gure miseriak, hauek gure lehen munduko arazoak, eta hauek gaur abenduaren hasierarako dauzkagun osagaiak. Eta osagai hauekin, egin behar gaurko... ez dakit, marmitakoa, esango dugu. Gaur marmitakoa dago gizue. Tailandiar kutsuko marmitakoa izango da gainera. Gabonetako kantu hauekin, ikusi dituzue pizten euskal hiriburu batzuetako gabonetako argiek? Bai. Nik oraindik ez ditut ikusi ni asteburuan kanpoan izan naiz, gabonetako argirik gabeko herritxo batean, eta ez ditut ikusi badakit adibidez Donostian Izarok olentzero, abestu zuela ekitaldian edo ez festan edo ez dakit nola deitu argien piztutze honetan, baina bestela esan ez dut begiratu, hiri guztietan ja piztuta daude. Ez dituzu ikusi Donostiako ekitaldiko irudiak? Ikusi? Donostiakoak? Bai, dronak altxa dituzte, egiteko irudiak, Txinan bezala? Piskat, bai, Olentzero eta Mari Domingi egin dituzte zeruan, esango nuke ez du baitzen bat ere, nik asko gehiago ez dut ikusi, bai dena sareetatik, baino esan didatenagatikan Donostiak kolapsatu zen, hau dena ikusteko, zeuden jendea, hainbeste jendek ikusi nahi zuen, errepideraino iristen zela jendea zegoela errepidean zutik ikusten, naiz eta trafikoa egon, eta bai, ez dakit, nire da gure herrian behintzat, badakit geroz eta argi gutxiago eta geroz eta merkeagoak jartzen dituztela, argindarra ez, merkeagoak alde horretatik gastu gutxiago egingo duten argia jartzen dituztela, baino gero hiriburuetan dirua geroz eta gehiago gastatzen da, o ez dakit, nik benetan dronena iruditzen pixkat exagerazio bat edo, ez dakit. Eta hori gabonak asko gustatzen zaizkidala, Bueno, behintzat Olentzero eta Mari Domingo ipatu dituzu, ez? Eta ze ziur naiz, hasiera batean norbaitek plantatuko zuela soilik Aita Noel jartzea edo horrelako zerbait, eta norbaitek esan behar izan duela, bueno, izu, gurean Olentzero eta Mari Domingi nahi ditugu. Bai, eta behintzat dia Olentzero eta Mari Domingi, nahiko Olentzero eta Mari Domingi, esan nahi dut. Neretzat behintzat, gorrotagarriak dira Bilboko Olentzero eta Mari Domingi, ez zaizkidu gustatzen, iruditzen zaidalako dela, gauzak modernizatzea eta polit jartzea, Olentzero ikazkin batzen eta punto.
Orduan, bai, ez zaizki gustatzen behintzat normalagoak edo ziren, baserritarragoak ziren. Nire herrian, Tolosan, oraindik ez dituzte piztu gabonetako argiak. Tolosan diot, azaldu beharko banu bezala. Tolosarra nahi zela. Ez genu, segulako matraka eman honezkero. Bueno, kontua da, oraindik ez dituzten piztu, baina, aurtengo berrikuntzetako bat, badela Mari Domingiri eskaini zaiola irudi bat. Eta orain arte olentzero, bakarrik egoten zen. Eta orain laguntzaia dauka. Laguntzaia dauka. Nik bai esan behar dizuet, herri pila batetan pasatzen da. Ezakit konsiente zehazten, baina zuen herrira sartzeakoan zorionak gaizki dago idatzita. Zergatik? Enea alderantziz dago. Ama? Zer diozu? Enea, nik beti begiratzet, herri askotan sartzerakoan, aber zorionak nola dagoen idatzita. Eta ez balin badute aurreko astetik aldatu, esango nuke enea alderantziz dagoela, badakit azkeneko urtetan lezon ere horrela egon dela, ze rotondatik pasatzen ginen bakoitzean enea alderantziz egoten zen. Badakizu Tolosako gabonetako argien arduraduna lezotarra dela. Horeiki pasa da, mendik gainera. Orduan, agian, pertsona honi esan behar diot, enearekin arazoa duela, Ezakit, baino herri askotan pasatzen da, Enea alderantziz egoten dela zorionak hitzean, eta... Ondo da hojegita. Badakizu, gaur abenduak bat dela astelena dela, eta jada ari dela gertatzen urteko garai honetan bizitzen dugun zerbait. Dela, gure parean badagoela jostailu denda bat, eta oraintxe olentzeroren laguntzaileak pilatzen ari direla dendan jostailuei begira. Ikusi ditu dela jada saio hasi dugunetik, ez ditut zenbatu baino deixente atera direla kutxa erraldoiekin eta poltsekin, eta lanean daude bete-betean. Iratxoak lanean dabiltza bete-betean aizu. Abenduak bat da, astelena ze egingo diogu, orain lehen aipatu dugu, turboa sartzeko unea dela, eta horretan ere bai. Baina ezagitzen galdetu duen, ea pizutzea ikusi dugun, eta ea galdera horren atzean baute zegoen intentziorik. A ber, hain egu berrizale izan da zuek, eta ea ontzineten, besterik, ez zuen atzeko mezu iskuturik ere. Ados. Gure txatean egunon, zer moduz, ongi etorri abenduari inigo jarri gabon kantak, ikusiko dugu. Nik ja gabonetako jertxea jarri dut, bai hortarako temperatura badago, oraintxe, Tolosan 6 gradu egiten ditu, Euskal Herriko hainbat txokotan oraindik 2 gradu azpitik, eta mendinguruan, bihar goizeko euriekin elurra berriz ere, baina uste dut ez, duela aste pare bat ez, ostiral, mitiko esan behar nuen, ostiral hartan Euskal Herriko hainbat leku zuritu zituen egun hartan bezain beste, baina lurra mendietan egingo dut, eta oraindik ere, hemen inguruan behintzat txindokiri elur pixka bat geratzen zitzaion, herniok duela gutxira arte mantendu du zerbait. Nik pasaren astean leitzan pasan un astea, eta horre mendi batzuk behintzat bazuden elurtuta, baina hori egia da Nafarroa aldean, hotz asko aguantatu gerun leitzan obreko astean, eta horre errexagoa da. Nire maite duta da, gora Nafarroako bertso txapelketa eta gora xabat, ze ederra larun baten bertsoak etxen entzutea, pijaman, hori erakoa zara egorka. Jende asko egon zen larun batean etxean, pijaman bertsoak entzuten. Uste dut, juntatu dira 2 faktore bat, hotza eta negu giro hori, bestea, Nafarroko bertso txapelketa, egon ziren, hainbat bertso gogoan garri, eta tira, jendeak gozatu egin zuen, eta gero, lehenengo hotzek ere, halako katarro eta erdi gripe eta sukar eta bestelakoak sortu dituztela, eta jendeak larun bata baliatu zuela, astebura baliatu duela, pixkat etxean egoteko lagoxo, ez? Eta salda beroa egin, eta zuek salda beroa egiten duzu etxean? Bai, nik ez normalean ez. Salda beroa, edo zerbait beroa jarri, eta hor mantapean, saioa eta xabat eta konpainia ikusteko, eta tira, gozatu bazenuten, behonde izuela. Ni urduri nago Durangoko azokarekin, teknika nola dijoan, akreditazioak orain egitzait iritsi, baina bueno, ze gogoa jende ezagunarekin juntatzeko. Zer moduz larun batean, Goiurita inigo? Ze larun batean? Ez genuen elkarrik ikusi larun batean? Goiurita biok denbora asko pasatzen dugu elkarrekin, baina larun batean, nik larun batean kontzertuan nuen esan ezinekin ordizian. Zer moduz larun batean inigo, eta zer moduz larun batean Goiuri bakoitza bere planarekin. Ados. Nik larun batean goizez, goiza lasai hartu nuen, etxeko zapatiak erosi nituen, txapinak, zenereak dagoeneko 4 zentimetroko sakonerako eta 10 zentimetroko zabaleroko zuloa zuten,
txankleta bihurtu ziren. Modan daudenak erosi dituzu? Ez, hola klasiko batzuk oso senyor. Badaudelako batzuk modan daudenak. Bai. Bai. Zein? The North Faceko batzuk. Benetan? Bai. Horiek daude, bai, asko saltzen dira. Inigo bila Urteko gara honetan, inigo bila da, inigok, jada erosi ditu, beraz, ez ditu. Ez ditu zapatilla gehiago behar. Ikusiak ditut, bai. Bai. Gero jendea konfunditu iten da, honekin kalera ateratzen da. Bueno, jendeak egin dezala nahi duen. Bai, kalerako elegantea dira. Bai gehiagotan jaso izan ditut horrelako oharpen mezuak. Nigo, txapinekin atera zara, Otia. Bai, gertatzen da. Bai, ze gauza ona, txapinekin etxitik ateratzen baldin bazara, zure osasun mentala eta zu ondo zaudete. Dena pakean. Bai, edo oso juna eta... Edo oso ondo, edo oso gaizki igual. Bai, izan daiteke bat edo... Konbaliatuko diazue Softly as in a Morning Sunrise, Veronica Swift eta Javier Neroren arteko hau gabonetako kantu giroko moduan. Ez. Ja, pixkat jazi jarri da orain, baina hasiera nahiko gabon giroko azuen, ez pentsa. Bana bilbilatzen beste bat, naukena fitxatuta urtean zehar, goiuri egun hau irizen zen momenturako. Negaldu egin dut. Zain egoen, egun hau, noiz iritsiko, eta jata galdu, abestia. Bueno, lesai ez da zer gertatzen. Hau ez da gabon kutsuko, baina gustoko dut. Ez dago arazorik. Kontua ez da, hemendik urte amaierara soilik gabonetako kantak entzutea. Edo bai. Soilik ez, tartekatu behar dira bestelakoak, baina gabonetako kantak, orain behintzat aitzakiarekin. Bai, badauko. Maiteuten tartean murgildu harko dugu? Ados? Zezkara, hasi horrendik? Venga, ni kontatuko dizuten. Ados, goiuri, kontatu. Asteburu honetan, Iriberrin egon naiz, antxe Nafarroan, lagunekin, badakizue kontatu nizuen, joatekoan nintzela asteburu pasaden astean egon ginen, hizketan honen inguruan, galdetu nizuenea 11 heldurentzako zenbat oli asko behar genituen, 4 pertsonek jinkasa edaten balin bazuten zenbat ginebra erosi behartzen, horrelako galderak egin nizkizuen, eta orain banator kontatzera zer moduz joan den asteburu hau. Sentitzen dut zor dizu edala, nire fansei zor di edala kontatzea zer moduz joan den asteburua, eta ia esan hori da nire maite dut ze oso gustora egon gara, esan bezala lagun taldetxe bat joan gara, ume eta guzti, eta antxe etxe eder batean egon gara, Alfontxo izeneko gizon baten etxean, gizon jatorra bera, gomendatu nahi diet, gure entzule guztiei, Casa Martin Berika izena du etxeak, eta izu gomendatu ingo izut, ze oso ondo hartu gintuen jabeak, eta oso gustora egon gara. Egia da, asteburu honetako hotzarekin, behar genuena, eta gehiago zuela etxeak, baina tximinia zuen, bilarreko mai bat zuen, futbolineko mai bat zuen, eta pinponeko mai bat zuen. Horrekin ja, ordu guztiak betetzeko moduan ginen, baina horrez gain beste gauza gehiago egin ditugu, baina gustora egon gara etxean, eta oso gustora egon naiz nire lagunekin, eta badakizu zer, kontatu, ostiralean iritsi nintzela, eta begiratu nuela, alde atera eta bestera, eta antxe ikusi nituen, 3 urte ditudanetik ezagutzen ditudan lagunak, beraien seme-alabak, ikusi nituen beranduxiago ezagututako lagunak, antxe zegoen nire bikotea ere, eta pentsatu nuen. Nik maite dudan jendea, hemen balin badago, zertarako behar dut mugikorra. Eta sartu nuen ostiralean. Nire logelan, eta igandera arte, etzen atera, mugikorra. Aila! Bai, eta izugarri gustatu zitzaidan. Gero pena ikusi nuelako gure hemen lantaldeko WhatsApp taldean inigo galdera interesgarriak egiten ari zela, eta gero galdetu behar diotea zergatik, baina... Badakizu zergatik, kontatzen dituzela gauzak, eta nik uste dut egia direla, eta gero konturatzen naiz, dena mitua dela. Eta horrela, ezin izan nien, bazuen galderei erantzun, baina hori izan zen, asteburu honetatik maite duen gauzetako bat, hori izan da,
Eta beste gauzetako bat da, egia esan umeekin joan gara, eta nik ume horiek asko maite ditut, baina ni ez nago ohituta asteburu oso bat, 24 orduz egunero, 2 urtez berako 4 umeekin egotera, eta ez nago ohituta gauaren erdian negarrek esnatzea, edo oiuek, edo ez nago ohituta ordutegi zehatz batzuetara ez, aurrek guk afaltzen duguna baino lehenago afaldu behar dute, eta horrelako gauzak. Eta orduan, politia izan da hori deskubritzea eta ikustea, baino aldi berean, asteburuko une kutxunenetako bat izango da egian, larun bat gauean, guraso zirenak lotara joan zirenean behartzuten eta umeekin joan zirenean, geratu ginela umerik gabeko asteburuko partaideak hizketan eta konturatzerako lauterdiak zirela. Baina egia esan oso elkarrizketa politiak eta interesgarriak eta onkigarriak izan genituen, eta uste dut luzaroan oroituko dudala gau ura, eta hori izan dela asteburu perfektua. Joan garela Lakturaleko Joan altzineten, bai, ez Lakturale ezagutzera, Alfontxo koparitu zigun, bere etxera joateagatik, Lakturalera bisita egidatua. Eta Aiala izeneko emakume batek egin zigun, eta dena azaldu zigun, eta egia esan zoragarria azalduta, oso lan ona egin zuen, eta gustura egon ginen, eta oparitu ziguten esnea, oparitu ziguten biogurra, eta etxera itzuli ginen iaia bazkaltzeko gogo gabe. Baina, bazkaldu genuen, mendik izan behar dut, Miguel Revueltak egin zuen sekulako paella, eta asko gustatu zitzaigun, eta hau pasu Miguel. No smile, no flower, nowhere. Richard Hawley, Cole's Corner. Honek balio beharko dizue gaunetako kantu bezala pixkat. Imaginatu lurra goitik bera hola pixkat. Hori egia da. Egia da. Badauka, Bale. Ez? Baina gabonetako kontak ere. Ikusiko du. Pixkanak hasi behar du, abenduak bat du gaur, luze egingo zegu bestela. Lehen, gabonetako kantuak azten genituen Durangoti bueltan. Horari gara hemen pixkat, abenduaren lehena delako, horako lizentzia gigarri bat egiten, baina. Nik jarreko nituzke urte osoan zehar, orduan. Hanik antidepresiboa beharko nituzke urte guztian zehar. Zein da zure maite dut, Aiune? Nire maite duta nahiko motza da. Maite dut kuadrillarekin egitea, ez dakit, planak normalean egiten ez ditugunak, edo nik behintzat ez inoiz egin ez nuen zerbait, eta da frontoi batea jutea pelota partido bat ikustea. Ara? Partido profesional bat ikustera. Pasaden larun bat honetan Oiartzunen jokatzen zen binakako txapelketako partido bat, imaz. Eta Artola animatzera joan ginenan kuadrillako batzuk, egia da... Zen egiten suerte ondirik eman ez da? Irazien zuten, azkeneko momentuan, eta izugarrizko partido polita izan zen, ze nik egia da, pelota partidoak telebistatik noiz behit ikusi izan ditu dela, pixkat behartuta tokatu zaidanean ere izan da, baina beti aspergarriak iruditu izan zaizkit, egia da kaso hontan, hortxe juntzi dela denbo guztian nahiko gertu, gero galtzen, hola, eta orduan, partido polita izan zen, markadore lanak egitea ere tokatu zitzaidan, ze ematen duen ez hemen bat, bigarren kafeko norbait, omen da Iñaki Artolaren laguna, baino izango da, ze anetzegoen. Hori noiz izan zen? Larun batean. Lanean ari zen. Ez zegoen lanean, zenerekin hitz egiten ari zen. Gaueko 10:00. Baino giza joa. Gaueko 10:00 ez zegoen lanean. Gaueko 10:00 zegoen nire mezuak erantzuten ni hor. Zerata bat. Julen Goikoetxeari buruzari gara entzuleok, eta Julen Goikoetxea, kontua da Julen Goikoetxea gurekin teknikari lanetan zela, eta bagenuen kontzertu bat esan ezinekin, noiz hasiko zen inorketzekiena, eta are gutxiago noiz bukatuko zen.
eta orduan, hor, lausotasun temporal horretan, Julenek behar izan zuen, lehen etxi, oso gauza serio eta oso beharrezkoa, zela frontoi korapilatxu batean, eta bozgorailu korapilatxu batzuekin, kontzertu bat, duintasun minimoaren lerrotan kokatzea, nahikoa lan bazuen. Hortik, aukera pixkatxo bat bazuen korreka gero etortzeko, bere kuadriakoak hanbiztan nituelako niko, kuadriakoak, lagunak edo ezagunak behintzat, berak esango duenaren arabera. Baina horixe, partidu polita izan zela, esperientzia polita izan zela, egia da, asko naizela jungo frontoietara. Baina, noizean behin egitea horrelakoak gustatzen zait. 'Cause we've time to give, and I'm feeling it so much more. Open up the door. Nere maite duta laguntzarrekin elkartzea, atzo Iruñera horbildu nintzen, egun ederra pasa nuen, laba sarearen, laba berri horretan aritu nintzen, kafetxo hartu, hainbat liburu irakurtzen, ze baditugu lanak Durangorako pilatuta, eta gero geratu nintzen lagun batekin, haren bikotearekin, kontatu zizkidaten euren bizitzari buruzkoak, sakontasun desentean, baita nik eurei ere, eta goratu genuen nola duela aste bete edo nahiko bolo-bolo ibili den artikulu bat esaten zuena ja ez dugula gure lagunekin denbora elkarbanatzen geratzen garela gure bizitzaren laburpenak egiteko. Guk aspaldiko partez tarteka audio luze eta sakonak elkarbanatzen ditugu, baina atzo aurrez aurre aritu ginen. Eta gustora asko aritu ginen egia esan, gerora beste euskal idazle batekin topatu ginen laban, gure konversazioari oso adi jarraiki ari zen, eta gonbidatu genuen gure mailan eseritzera, eta eseritzen, eta oso gustora aritu ginen, Juan Luis Larrazarekin hizketan, eta nahiko egun borobila izan zen, azkenean luzatu egin ginen, etxera bueltan berandu xamar heldu nintzen, baina aspaldiko lagunekin, aspaldiko partez denbora luzeak hartze hori gauza eterra iruditzen zait, eta atzo horrela gozatu genuen. Stay with you a while. Entzuleo goizeko 10 eta 42 minutu luz, etxo joan zaizkigu gor maite dutak eta gabonetako kontu hauek, baina bagoaz gaurko gure lehen gonbidatua zuei aurkestera hementxe zarete bigarren kafean, naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea. Tortura atzo, gaur eta bihar da. Horixe da liburu honen abia puntuetako bat. Hala dio Sorginak, putak, terroristak izeneko liburuaren atzekaldeak. Hala aurkezten du Olatz Dañobeitiak behar bati erantzun nahian sortu den lana. Itzali ditu. Lehen horritik, hotzikarak sentitzeko esaldiz beteriko liburu honek Euskal Herriko gatazka politiko armatuan borrokatu diren emakume torturatuek pairatutako bortxa berezitua aztertzeko eta kokatzeko marko feminista bat sortu nahi izan du. Lan zail eta gogorra hau egiteko ariketa kolektiboa egin dute, eta elkarlanean gauzatu dute liburu hau idazteko bidea. Orain arte isilpean mantendu diren testigantza asko jasoz eta ikuspegi feminista batetik landuz sortutako liburuaren inguruan hitz egiteko, gaur gurean da Olatz Dañobeitia Zeballos. Egun honetan ongi etorri, Olatz. Egun hon. Egun hon, Olatz. Lehenik eta behin, eskatu nahi zukela, ez dela erreza izango hau, baina liburua nola deskribatuko zenukeen hitz gutxitan, bertan zer topatuko duen irakurleak? Esango nuke ez dela testigantza liburu bat, eta, dala liburu bat, marko teoriko bat, edo interpretatu nahi duena, apur bat Euskal Herriko torturan genero ikuspegitik, edo ikuspegi feminista batetik, ze gertatu den
ez gertatu denez. Liburuak lau atal ditu, sarreran kokatzen da emaginek zergaitik abiatzen duen ez bakarrik liburu hau, baizik eta baita ere lan lerro oso bat, zeurain aurki otsaiaren 7an ere jardunaldi batzuk egingo ditugu, bai, gai honekin jarraitzeko. Liburuak daukare genealogia bat, atal bat, liburu honetako ekarpenak ez direlako zerotik abiatzen, ez da, horre urte luzez, hainbat pertsona, mugimendu feministako elkarte ezberdinak, torturaren aurkako kide ezberdinak, edo pertsona, Eva Forest bat, bezala, pertsona zehatzak ere, aritu direlako, tortura ikuspegi feministatik aztertu nahirik, ez. Baina bereziki esan dakoa, marko teoriko moduko bat, eskaintzen du, liburua nire doktore tesian oinarritzen da, maila handi batean, eta horrela eskatu zitzaigulako, ezta. Olatz, aipatu duzu ez, pertsona talde ezberdinak aipatu dituzu, baina, pixka bat sartuko gara lehenik eta behin, ze helbururekin sortzen den proiektu hau, nola garatzen den pixka bat bide hau? Bai, horre, Nafarroako torturatuen sare inguruan, zebiltzan edo dabiltzan, feminista batzuk, adierazitako premiatik abiatzen da, bai? Eta, premia horretan dago, ez dela horren beste testigatzen bilduma bat egitaren beharra, azken finean haiek eta, proiektu honetan partatu dugun gehienok bat gatozelako, testigantzak asko eman dira, kostata eman dira, eta agian horrerantzean ongi pentsatzekoa da, zer noiz, nori eta nola eta zertarako ematen diren testigantzak, eta agian gune honetan gehiago gaudela espazio batzuetan bederen, beste gai batzuen inguruan hitz egiteko, gertatutako horren gainean arikiteko, torturatu bakoitzak egin dituen bideak, nola bizi duen egoera guzti hori, ezin da gure testu ingurua, 5-10 egun horietatik landa. Eta hortik abiatzen da premia, berai proposatzen diote emagini, eta, bai beraiek, bai emaginek, bai nik, alde zaurretikako harreman bat geneukan, eta hortik sortu zen liburua, Eta horregaitik ere liburuan ez dugu testigantzari jasotzen, baina bai dago atal bat, lehen ez dudan aipatu, Leire Ibargurenek, emagineko kideak ere, egin zuena, eta saiatu izan garena da, benetazko testigantzetan edo bizipenetan oinarritutako relato fikzionatu bat egitea. Nolabait, urte luzez, hamarkada luzez, Euskal Herrian bizi zen den paisaia torturari lotutako testuinguru hori jaso nahirik. Baina ez horiek, modu batera do bestela, polizietxeetan amaitu dugun ona, bakarri baizik eta ere paisaia horretan egon dira bildur horrekin bizi izan diren zientoka pertsona eta emakume, baita ere gure aideak eta gure ingurune soziopolitikoak, eta hori islatu nahi izan dugu. Baiz, Olatza, aipatu duzun Leireren atal horrek, nik esan dut hasieran otzikarak sortzen dituela liburuak noizean behin, nik aitortu behar dizut Leireren zati hori irakurtzen ari nintzenean, momenturen batean edo malkoren batek ere eskapo egin zidala, eta gehiago zen esaten duzun hori, ez momentuan sentitzen nintzelako, kanpoko parte sentitzen nintzelako, aideak sentitzen zuen hori sentitzen ari nintzen, eta bazen, agian ikuspuntu bat jendeak ez duena kontuan hartzen, ez? Ze beldur militatzen jarraitzeko horrelako tortura kasuak gertatzen ari diren
uneetan edo bai, horrelako sentsazioak. Eta suposatzen dut, aipatu duzu testigantzak jasotzea ez dela izan liburu hau egiteko bidea, zein izan da bide hori, nola garatu duzu proiektu hau? Bai, bidea, lehenengo abia puntua izan zen, aipatutakoa, ez da, horre, eskaera, proposamen, interpelazioa esango dugu, eta, hor, elkartu ginen, emagineko kideak, baita ere, feminista, tortura bizizan duten feminista batzuk, gai honen inguruan premia ere, ez da, modu batera duztela adierazten ibili direnak, eta ziginen pentsatzen, zein den premia, nola ez, zegoen argi ere, liburu bat izan bazen edo ez, irekitagun ginen, formatu ezberdinetara, baina, ez, hori zehaztu zen marko teoriko moduko bat izango zela, eta liburu formartuko zuela, eta hortik, nire doktore tesira joan, eta, lehen zirriborro bat egin genuen, hor jardunaldi batzuk antolatu genituen, ez horiek tortura bizi izan duten emakumeekin, eta hor gonbidatu genituen ere, mugimendu feministako kide ezberdinak, baita ere, torturaren aurkako edo torturaren testu inguru horri lotu eta bizi izan dutenak psikologiatik, bizi izan dutenak zuzenbidetik, bizi izan dutenak ezkara bertaletik, ere ezberdinetatik bizi izan dutenak, eta gero gonbidatu genituen ere, 3 autore edo 3 ustakitezkide feminista landu dutenak ere gaia teorikokizta, Nerea Barjola, Irantzumendia eta Joana Etxano, bakoitzak ikuspegi ezberdinetatik, eta ez akaso zehazki Euskal Herriko tortura, baina torturaren edo bildurraren, ez da, baixuaren helburuen inguruan, edo reparazioaren inguruan, edo emakumeon gizaskubideen inguruan, osnartu dutelako 3 kide horiek, eta, jardunaldi horietan, hainbat ekarpen egin ziren, ekarpen horiek jaso genituen, eztabaidatu genituen, eta gero, horietxek josi ditugu liburuan, ez da. Gaur egun, prozesu horrek guztiak ekarri du gaur egun Sorginak putak terroristak, indarkeria matxistaren ertzak, tortura politikoa edo izeneko liburu honetara, eskuartean daukagun liburura, 3 hitzoiek Sorginak putak terroristak oso potenteak dira elkarrekin oraindik eta potenteago, zergatik zehazki horiek? Bitu, hasieran izan bar ziren gehiago. Hor gehitu aldiogu basak, gehitu aldiogu gorriak, gehitu aldiogu, eroak, garai historikoaren arabera, Sorginak putak terroristak ez tamales delako, violentzia politikoaren eta violentzia matxistaren genealogia beldurgarri bat, ez? Zergaitik izenburu hori, liburuan lantzen du nolabait tortura posible izateko baldintzak eman bar dira, eta baldintzak zerikusia dute impunitatearekin, impunitate patriarkalarekin, bestelako impunitateekin ere, eta impunitate horiek lortzeko, norabait legitimitatea landu behar da, legitimitate soziala inkluso, eta horrek izan nahi, eraiki behar dela komunitate bat torturagarri bezala, eta horrek izan nahi du deshumanizatu egin behar dela, nolabait gizaskubidez desjabetzeko, gizatasun hori ebatzi barzaio, ez? Eta, hori egiteko tresna ezberdinak, egon izan dira Euskal Herrian, eta eraiki dira, azken finean Sorginak, terroristak edo putak direlako eraikuntza, ez da? Eraikuntza soziopolitiko, polizial, incluso judizial, garaiaren arabera, ezberdinak, eta, horrek funtzionatzen du, nolabait torturagarri bihurtzeko komunidade
oso bat. Eta azpimarratu nahi genuen, eraikuntza horiek oso lotuta egon direla historikoki, helburu elitez, ekonomiko eta politikoak izan dituzten helburuei, baina baita ere, genero marka izugarria daukatela, bai? Eta ikuspegi horretatik ere eraiki izan direla, ez? Putak berak oso ondo adierazten duen bezala, ez? Putak hori da nolabait emakumeen jarrera, portaera, pentsaera, disiplinatzeko eta arautzeko modu bat, ez? Eta olatz Augustia kontuan hartuta egia gaian sartzea oso gai potoloa dela eta milaka adar dituela, baina pixkatxo bat sartzea gustatuko litzaidake, aipatzen da ez, liburuaren hasieratik tortura kasu guzti hauek badituztela bi indarkeria nagusi edo torturak beraiek daudela bi indarkerietan oinarrituta, ezta? Zein dira? Bai, hori da liburuko tesi nagusia, bai. Indarkeria politikoa eta bigarrena indarkeria matxista. Eta, akaso de Euskal Herrian, torturaren ziklo luze hau, gehienetan indarkeria politikoaren ikuspegitik, estatuek erabiltzen duten indarkeria politikoaren ikuspegitik aztertu izan da, eta gu bat gatoz, esan nahi dut estatuak bere sorreratik, dakar berakin aukera hori, erdiaroan publikoki ezartzen zan zigor hori, eta erdiarotik landa, estatu modernoekin batera, aldez publikora igarotzen da, baina aldi berean ere jasarria denak ezagutu behar duzta, aukera hori dagola, mehatxu hori dagola. Eta edozein estatuk, mehatxatuta ikusten duenean, bere ordena politikoa aplikatzen du, disidentzia politikoen aurka. Guri duten zaigu, antzeko funtzionamendua duela indarkeria matxistak, Indarkeria matxista gauzatu aldute herritarrek, ezta? Gizartearen 50% gauzatu aldu, baina baita ere estatue, hori oso hurbilan dugu, zorgina isabera dugu, baina oso hurbilan dugu frankismoko aro guztia, hau da, estatua bihurtzen da violentzia matxista horren, ez horiek violentzia egiturazkoa eta simbolikoa, baizik eta baita ere, violentzia zuzenaren eragine, ez nolabait, erailketa, tortura eta espetxearen bidez besteak bestez. Eta, violentzia honek antzera, ez da, funtzionatzen doa, genero ordena, arriskuan ikusten denean, aktibatzen da. Mehatxatua ikusten denean, aktibatzen da violentzia zuzen hori. Eta guri iruditzen zaigu, hori ere gertatu dela Euskal Herrian. Eta beraz horrek esan nahi du, genero ordena ere kolokan ezarri dela. Eta beraz, gatazka politiko armatuaren itzalean edo paraleloan ere beste gatazka, genero gatazka indartzu bat egon dela. Eta, zentzu horretan, tortura erabili nahi izan dela, gizontasunak eta emetasunak patriarkatutik gertuago dauden ereduetara lerratzeko bide bezala. Eta noski, emakumeo partaidetza politikotik aldentzeko, eta etxera itzularazteko bitarteko bezala. Ez dakit hori da apur bat, labur edo saiatu naiz liburuaren tesi nagusia, baina ez bakarra, oso argi azaldu duzu olatz naiz eta zaila izan, eta gainera esango nuke badela ez, beste puntu bat liburuan ere aipatzen dena, emakumeen kasuan, tortura jasandako emakumeek, komentatzen denez edo, uste dutela, haiek jasandako torturak agian xumeagoak direla, edo ez direla gizonezkoenak bezain besteinarainokoak izan, hori gertatu da, ezta, historian zehar, sinismen hori izan du jendeak. Hori agertzen da askotan bileretan, edo nire testigantzak ere aztertu nituenean doktoretzarako agertzen da, eta agian eskazu guztietan, ezin dugu zan hori horrela izan denik, edo emakume guztiak ere horrela bizi izan dugunik,
Baina, bueno, ez, gehiago gal garrantzi gehiago du horren atzean zer dagoen, ez? Eta, karo, alde batetik dago, emakumeok bigarren mailako militante bezala, ez? Eraikiak izan garela, gure espazio militanteetan, bai, azteko, gero bestalde batetik, torturaren genero erregimen horretan ere, poliziak, lehen planoan gehiago zegoen gure emetasuna, gure militantzia hori baino, bai? Hau da, sujeto politiko ezela, ez aitortza hori, ez da, horren beste gauzatu, ezta? Edo ezabatu nahi izan da, eta horrekin batera bai, jasarpen sexuala edo psikologikoa, plano genero marko horri lotuta, oso intentsua izan da emakumeen kasuan, ez? Orduan, bueno, horrek nolabait eragin dezake pertzepzio bat emakumeengan, beraien, ez, edo, ez dakit, ez pertsona batzuei eramanaldi esatera, agian, ez, nire torturak xumeagoak izan dira. Karo, hor kontutan izan behar dugu ere, normalizatuta dugula violentzia matxista, bai, egunerokoan kalean, bai, hainbat jasarpen naturalizatuta ditugu, normalizatuta ditugu, eta torturaren kasuarekin hori gertatu da, ez? Torturan egondako violentzia matxista hori, torturaren pakaren barruan, ez? Sartzen zen eta normaltak jotzen zen, ez da? Hainbat irain, hainbat presio, hainbat jasarpen, ez da? Orduan, norberak ere, garrantziak kendu dakioke eta barrez. Eta bai, emakume askotan aipatzen da, nigoratzen du doktore tesian, eta Barkatu konexioa galdu dugu momentu batean, segituan berreskuratuko dugu entzuleok eta egingo dugu salto gure estudio zentraletara segituan azken ordukoaren bila, baina konexio hori berreskuratuta jarraituko dugu Olatzekin hizketan, bai Olatz jarraitu barkatu. Bai, horixe, kasu askotan asko izaten zutela, bai, atxilatu osteko beraien testigantetan, hainbat eta hainbat gauza, zituztela jartzen ere horregatik, ez? Olatzegia da, gaiak aipatu dugu, ez? Badituela milaka adar eta hoien artean topatu ditzakegu mugimendu feministak tortura hauek aitortzearen inguruko hainbat atal, bada ere isiltasunaren eta isolamenduaren inguruko beste alderdi batzuk edota komunikabideek hau nola landu duten ere aurki dezakegu eta beste milaka eta milaka gai topatu daitezke bertan, potoloak direnak eta agian oraintxe bertan denbora ez digunak emango lantzeko eskerrak eman izkizukela Olatz hau pixkat errazago ulertzen laguntzeagatik eta liburu hau aurkezteagatik, aipatu nahi nizula edo bukatzeko komentatu nahi nizula, ez? Liburuan agertzen dela, ez? Franco aldarrikatu zuen bake sozial hori, bake espainolista, imperialista, klasista, arrazista eta matxista hori urratzen jarraitzeko gonbidapena dela dio liburu honek, eta espero du hala izatea Olatz. Bai, geuk ere horrela espero dugu, liburuaren helburu bat delako ere lehenengoa da, tortura bizitzen duten pertsonetako ez, baliagarria izatea, baina gero oso zuzenduta dago euskal gizarteari, eta, mugimendu ezberdinegi bai, torturaren aurkako mugimenduari, eta baita ere mugimendu feministari, eta iruditen zaigu hor dagoela, eta, euskal jendarteak ardura hartu behar duela gai honekiko, eta badagokiola torturak utzen dituen genero ondorioak, ondorio politikoak, kulturalak eta sozialak desegitea eta lantzea. Da. Eskerrak eman bardizkiogu Olatz Dañobetia Zeballosi, azken minutuetan entzuten aritu zarete sorginak, putak, terroristak, indarkeria matxistaren ertzak, tortura politikoa, txalapartak argitaratutako liburu hau entzuleok, inorke interesik badu ere, zuzenean ale baten bila joale izateko. Olatz Dañobetia mila esker eta laizzer arte.
Zeueri. Eta bagoaz Bilbora azken ordukoaren bila zuzenean entzuleok, Itxaso Leon lankidea antxe dugu eta Itxaso egunon. Kaixo egunon, azken ordukoari iso, aipatu dezakegu, Lakuako gobernuak Frantzeska Albanese Nazio Batuen erakundeko Palestinako lurralde okupatuetarako errelatore bereziari emango diola René Cassin 2025 giza eskubideen saria, oinarrizko eskubideen eta nazioarteko zuzenbide humanitarioaren defentsan tinko aritzeagatik. Aitorpen horrekin, epaimaiak bere ibilbide profesionala eta independentzia aintzat hartu eta balioetsi nahi izan ditu. Epaimaiak adierazi duenez, legezkotasunaren, justiziaren eta giza duintasunaren printzipioek gidatuta, okupazioak eta gatazkak eragindako pertsonen egoera ikusarazten lagundu du baita kontuak ematea eta eskubide unibertsalak benetan errespetatzea sustatzen ere. Lakuak gogorarazi duenez, René Cassin saria 2003an sortu zen giza eskubideen aldeko jarduera nabarmenak publikoki aitortzeko helburuarekin. Eta aipatuko dugu ere, Elisa Moulia aktoreak Inigo Errejon diputatu ohiaren aurkako epaiketa irekitzea eta sexu abusu delitu jarraituagatik 3 urteko kartzela zigorra ezartzea eskatu duela. Akusazio idatzian 30.000 euroko kalte ordaina ematera kondenatzea eskatu du, kalte moralengatik eta sexu abusuaren ondorioz jasandako kalteengatik edo subsidiarioki ala badagokio betearazpen fasean dagoen horrengatik. Akusatuaren aurkako erantzukizun zibileko pieza banandua irekitzeko ere eskatu du aktoreak, baita fidantza ordaintzeko ere eta ordaintzen ez bada eginbideak egiteko haren ondare egoera jakiteko. Gora ekarriko dugu Errejonek ukatu egin zuela gertatutakoa eta auzipetzearen aurkako helegitea jarri zuela. 2021ko urriko gau batean aktorearen aurka ustez egin zuen sexu eraso delitu horrengatik, erruduntasun zantzu minimorik ez dagoela iritzita. Hauesek azken ordu honetan jaso ditugunak, 12etan jarraituko dugu informazioaren berri ematen. Eskerrik asko Itxaso Leon, bagoaz aurrera mentxe bigarren kafearekin eta esandakoa, eguerdiko 12etan informazio gehiago izango dugula, hementxe zuekin naiz irratian. Bagoaz aurrera bai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ez da honen bale, entretenitzen gera birote balde. Frenorik gabe, taldapan bera, norabiderik gabeko dela. Batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizero, batzuetan erota bestetan bero. Onkiotan bezala, txarra den lekuan nona ere. Entzuleok salda badago eta aspaldi saldari gabe ibili gara, naiz eta hotzak salda ere beharrezko egin duen azken aldian Euskal Herria, baina Euskal Herritik urrun ibili da Lander Kornago eta bueltan iritsi bezain pronto, esan digu, gazteok, bueltan naiz eta, vale, etorri gurera. Lander Kornago, egunon? Aspaldiko? Aspaldiko, esango nuke oso ondo. Ibili zara urrun xamarrean? Bueltan, ibili gara, bai, Tailandiatik ibili gara, 2 astetxo, han gastronomia dastatzen, jendeakin murgiltzen, eta bueno, gaur pixkatoz da itzengo dugu, ez? Pixkat itzengo dugu Tailandian itan gastronomia, eta gero pixkat konparatuko dugu Euskal Herri mailan baita gukite duguna, ez? Bere antzekotasunak eta ezberdintasunak ikusten. Nork esango liguke, Tailandiako sukaldaritzak eta Euskal sukaldaritzak antzekotasunak dituenik, baina Lander Kornagok topatu ditu eta, bueno, bera gastronomo eta sukaldari denean, jakin du horre nolabaite aztertzen. Zuzenean, nola esango genuke, batetik ikusiko bagenu Tailandiako sukaldaritzak guri burura etorkiguna da, sukaldaritza oso koloretsua. Espeziek sortzen duten sukaldaritza koloretsua, nola baitez? Bai, niri etortzen zait mangoa, eta etortzen zait arroza eta patai. Hortikan baijoa. Gorri asko, berdeare bai. Bai, azkenen, guk hemen ezautze duna frutia dira, mangoa, kokoa, platanoa oso tropikala dienak, eta azken pantaia da hemen gehien ezautze duna, baina bueno, gauza gehiago de anjateia. Eta bai, oso da sukaldari mota bat oso ikusgarria, belar askokin, ez hain espeziek ez du eta baiek hainbeste erabiltzen, baizik eta bai belarra, bai pikante ezberdinak erabiltzituzte, eta azken da sukaldari mota bat oso freskoa.
Jateuen, bain klimangatik anta dena, oso fresko puntua imati, bain plater guztiai. Bai, nola baite zapore azidoak edo zitrikoiek ere agertzen dira zitrikoiek, asko. pikantea, umami, oso gazia, gozoa, azken ezagutze egiteun bost kontzeptu horiek, gazi, gozo, pikante, umami, guztioi, beti plater baten sartzeue. Ez dago plater bat da, gozogoa beste baino, gatzigoa beste baino, pikanta beste baino, dena berdinen sartzeue. Hori da. Beraz, Tailandiako sukaldaritzaren inguruan hori nabarmenduko genuke, horrela labur-laburrean esango bagenu, baina aldiz, Euskal Sukaldaritzak berriz bagaramatza beste soiltasun batera, ez? Eta igual, zaporen abaniko horretan, aukeren hoietan, batzuk edo besteak aukeratzeko gehiago, ez? Azkenen pixka bat, hoi separatu bezala ite dugu ez, azkau plater batzuk non gozoa dia, beste batzuk gatz puntu hori dakatena, beste batzuk pikanta dibeduk ez dugu erabiltzen, asko, baizik eta igual bixuguan ite dugu errefritua gindila hori sartzei hau, pikantzi hori, baina... Pintxa, gure, ez da egite, espezie minen edo pikanten adibide garbienetakoa igual espeleteko piperra izango litzateke, eta ez du pikatzen. Eta ez du pikatzen. Oso harina da, ez? Haiekin hitzeiten, esate ziguen, pipar mota ezberdinak 150 baino gehiago dazkatela eta erabiltzeguela behaiek. Dakate abaniko bat... Hori Tailandian. Hori Tailandian. Dakate abaniko bat ikaragarria guk ez dakeuna, gu azkenen ite dugu espeleta erabiltze dut, eta ja gutzako da... kisto pikantea da batzu esatigu, ez erabilia enbeste, no seke, behaiek 150 baino txile, pipar ezberdin erabiltzeu. Eta ala eta guztiz ere Lander Kornagok topatu ditu, antzekotasunak gure sukaldaritza, ez da egit esango dugu, soilagoa den honetan, Tailandiako sukaldaritzarekin. Bai, azkenen, Tailandiar gastronomia eta gurea azken biak oso simplea dira. Osa, esan nahi, bai edakate produktun errespetu bat, depende nun, baita, juten baldin bazea Bangkokeko kaletikan, da ikusten baldin bazu garaje bat, nun sukalde bat akan sartuta, eta da hor gizon bat argi gabe sukalatzen. Esperientzia izan daiteke oso aberasgarria, baina produktuaren errespetua kaso zain beste. Segurunik hor jate baldin bazu da, igual jatezun pataiko benena, baina igual urrengo unen, pixkat igual gaizki pasatzezu. Gainera, horrelako herrialdetan kontraste festa ikaragarria da, ni Bangkoken nahi zegone, baina Hongkonen bertan, egon zintezken garagardo batengatik 15 euro ordaintzen, dorre baten, azotean, oso leku lujoso batean, baina han, kale hartar irizen perpendikular batean, arratoiak alde bateri bestera zebiltzala, jan bizpairu eurotan, eta ondo. Bai, azbia, dagu junginan poton izenun jatetxe bat, izan Michelin bat dakana, dana, hola, jatetxe bat torre bat dana, 5 pixuko jatetxe bat, una bilbainada, esatan bezala. Eta, izan genuen menua, eta menua aldaketan izan zen 3 euroko menu bat, ez? Kiston menua, dena ikaragarria, kiston atentzioa. Eta gehoi, goize izan zen, eta gau ez junginen, hoi Txinatauneko lekuan zeon, junginen antikan, eta justu jatetxen aldamenean postutxo bat zeon, 2 euro batikan afaltze zenuna, eta janaria esatzen zenun, eske, hau ikaragarria baita, jangeu, nivel berdinen jandeu, baina, baten dakazu, atentzio bat, maridaje bat, beste guztia, eta beste baten dakazu, patai bat, plastikozko poltsa baten jartzi zuen pataia, direktamente, da hartzezu, palilloak hartu, da handikan jartzezu, da nivela gutzako oso antzekoa zan, ez? Bai zaporez, bai kontrastez, bai dena oso antzekoa zan, ez? Eta horrekin esan dugu, azkenen behaien tradizioa eta nortasuna gu bezala asko mantentzeuela, beraien egunerokotasunen jatze duten edo kontsumitze duten elikagaietan, ez? Bi sukaldari mota hauek, bere lurralde eta kulturaren historia bat kontantzeue, eta azkenen igual Tailandiarra bai klimai eta bai erlijioai bai asko lotuta dago, eta adibidezku bai arrantza betzintza baita, eta mendiagin asko lotze dugu ez gure gastronomia. Eta bai hor ikusi genuen, tradizioa oso finkauta daola, behaien gastronomia. Azkenen behaiekin hitzeiten batzukin hitzeiten, esate ziguen jatetxe hontan iten zutena, ez zuela ulertzen. Azkenen jatetxea da tradizioaz
aberaste zen jatetxe bat, baina bai modernitate puntu hori emate ziona, eta hango jendea asko ez zuen ulertzen, zeitezun. Justu hemen baita olako zoze gertatzea, justu bali mazua batzekin zeiten, bai, zarra, ondo jatea, baina ez dut ulertzen. Baina ez dut ulertzen. Oso arraroa da netzako. Han baita berdina gertatzea. Eta azkenen baita behaiek gu bezala zaporen oreka lortu nahi du, ez? Azkenen behaien klima hain beroa da, hain kiston ezetasuna dago han, behaien zaporek orekatzeko modua azkenen alineatzeko modu horrekin garatzeu, ez? Azkenen behaien gastronomia da, ikusten da oso simplea da, azkenen ikustezu arrozakin egindako zehoze, bai arroza edo bai pantaieko fideo batzuk, proteina bat, bai oi askoa, bai arraia, zen proteina, bai erabiltzeuena, eta geho beste guztia sartzeuena da alineatzeko zehoze da. Bai belarrak, bai arrain saltxa, soja saltxa baita, pikante mota guzti horiek, belimak, olako gozatena, alineatzekoa. Azkenen bestela oso gastronomia zozoa da. Azkenen erabiltzen bali mazu fideo batzuk eta proteina bat, azkenen da oso simplea, eta azken guzti hori erabiltzeu alineatzeko. Guk baita hori erabiltze dugu, baina depende ze kasutan. Baita, adibidez, arrai bajaten baldin bazu, azkenen bere limoi puntua daka, bere belar puntua azka baita. Ozpinarekin joka dezakegu, batxuri ozpindu hori ez? Hori da, eta azkenen hori gure, antzekotasunetariko izango da gure gastronomia. Baina baita oso ezberdina gehala, ez gehien bat gastronomia edo jateko zaporekin jolasteko, baizik eta kontsumitzeko modun. Azkenen tailandesa kalen jateu. Eta gumaien eseritzen. Bueno, ezberdintasunak ere hasiko gara aletzen, nunbait, lehenengo ezberdintasuna ere irudikatzen ari gara, ez? Konsumitzeko modu hori, kalea eta aterpea, eseri eta mailaren inguruko kultura eta pixkat kaletiarragoa den konsumitzeko modua, nik galdetu nahi nizun, Lander, Japoniako sukaldaritzan esaterako lehen aipatu dituzu ez batzutan pataia egiterakoan, bai, belarrak eta baina arrain saltxa edo salda edo horrelako fume modukoak edo ez egite erabiltzen diren? Ez da fumeta, arrai saltxa, bizkat kontekstu jartzeko, arrai saltxa esatze deunen da arrai fermentatu saltxa bat. Non jartzen da arraia pote baten gatzakin eta hor uzten da urte batez. Horra zijoan nire galdera. Japoniako sukaldaritzan ikusi dugu salda batzuk ordu eta egunetan eta egosten eta egiten direla, hemen kozinatu baino, fermentatuz edo, eta denbora luzez. Fermentatuz, bai, salda batzuk erabiltze dituzte baita, baino ohikoena da, hain gastronomia azkarra da, non Tailandiarra 5 minututan jateu, kalen, eozein lekutan, ez daukala denbora salda batekin egitzeko, eta ez dare ohituta olako gauza jaten. Orduan, alineatzeko metodo horiek dia metodo azkarrak, arrain saltxarekin. Da arrain saltxa fermentatu bat, igual urte batez egoteala gatzetan sartuta arraia, eta horiek erabiltzeu alineatzeko dena. Baina salda, guk ezautze deun salda bezala, plater batzuk bai egiteko erabiltzeuela, baina ez da ohikoena. Ados. Tira, horrelako alde batzuk ere hasi gara aletzen eta erakusten, baina jarraitu nahi dugu nolabait, kontatu dizuegulako ez, Lander Kornago ari zaigu kontatzen, badaudela antzekotasun batzuk, edo berak identifikatu dituela, bai tradizioetan nortasunari dagokionez, produktuarekiko errespetuari dagokionez, eta antzekotasun batzuk Tailandiako eta Euskal Herriko sukaldaritzaren inguruan, baina desberdintasunak ere agerikoak dira, hasita zaporen profiletatik edo. Azken, dena joa oso ligauta behaien klima eta kontsumitzeko modungatikan, ez? Azkenen behaien Tailandiako zapore perfila bada gazi oso azido pikantea plater baten bertan sartuta. Jutezea euzin lekuta jatezu da. Piskat ikusten da, zure ejerzizio mentala iten hasten bali mazea ikusteko ze zapore perfila dao plater horretan, loko bihurtzea, ikustezu gazia da, hola gozoa da, hola geopikanta etortze zaizu, umamia da, kala, daka abaniko guztia plater baten sartuta.
Oio bego txarra da, bueno, azkenen bai kontsumitzeko era da, eta bai egindako gastronomi mundun sartuta dauna da, ez? Eta guk azkenen baita gure zapore naturalagoa gustatzen zaigu. Azkenen gu ez gare ohituta horta, eta lehenengo 5 egunetan, zer gauzakin flipa dutezu, esatezu, hau da, ikaragarria, baina sigarrengon esatezu, igual gustatuko litzaidake, letxuga osto hau, pixka letxuga zaporea baita ukitzea, ez? Eta hori baita oso kontraste arraroa itezaigu, gare ohituta zapore naturalagoa, espezie gutxi erabiltzeu, sinplitasuna, purutasun hoi nagusi bezala errebindikatze deu, eta bai edakate guztiz kontrakoa. Hoi zergatik izango zen, azkenen behaiek baita beraien historikoki kontserbatzeko metodoa ez dute gu bezain erraza euki, eta beraien historikoki beraien helburu printzipala zen zaporeien maskaratzea. Osa, igual, arraia pixkat pasata baldin bada ona, disimulatuko deu, txilekin, limekin, azidokin, gatzakin, gozokin, eta behaien gastronomia geho hortaz gaur egunez, depende, zelekuta jotezean, batutan kontu zibili barra dao, nun jatezun tanunez, eta azkenen behaiek hola maskaratu eto pixkat, maskaratu ditugu. Nik hor ikusten dut nire aitarekin desberdintasuna, nire aitak beti esaten du, orain ere ari zara, saltxa arraroren batekin, ez? Nire aitak jango luke, berak etxean jasotako letxuga, pixka bat, berdan etxean jasotako tomatea, eta oliaskoa labean bere saltxa horretan. Eta listo, eta orduan nik botatzen badiot, gustatzen zaidalako gauzak probatzea, eta nik botatzen badiot, soja pixka bat zerbait, orain ere ari zara saltxarekin, badakizu zertarako dena guztia. Badakizu hau dena dela, arraiaren kalitatea izkutatzeko, ez da, badakizu dela, agian ez jaten ari zaren lehenengo sagaia ez dagoelako gona, ez. Badakizu eta beti hortxe egiten dugu burruka. Historikoki beti hola izan da. Oain ez, azkenen zue zapore perfila aldatzezu, eta azkenen goxogo bihurtzezu elikagaia ez, azkenen hoi asko zapore daka hemen, eta Tailandian, ez? Baina erabiltzen den modua ez berdina. Eretxean pixet izan da alderantzizkoa. Ni ere zaretu nintzen eta hori egiten dut, ez esango dut. Nire kuadriakoek akatuko nindukete, nik ardo botila arrasto bat ikusten badut zukaldean, eta inork ez badu edango ez dakizer hori askoari botatzen diot, eta edo zer gauzetarako erabiltzen ditut, ortopatzen ditudan danak. Nik beti kontatzen Eretxean menestra, berdura, edo barazki menestra, edo lekak gorriak direla. Zenera eta leonekoa da, eta leongo sukaldaritzan Kacereseko, laberako piperra hutsaren, pimentoiaren kultura handia dago, aitak denari botatzen dio. Eta nik, barazki menestra, hasi nintzen ikusten, txetik kanpo, normala, garbia. Pixet, atentzio amaten zidan, hau zerretik ez da gorria, ez? Zeneretxean menestrak pikatu egiten du. Piperra hutsa gainera, badakizue, badagoela mina eta gozoa, edo pikante dulce ditzen diote. Neretxean nahastuta daude. Euneko 50 gozo eta euneko 50 min, edo neraitak gaur egon prestatzen du niretzat nahasketa berezi bat, dela euneko 60, hiru laurden edo min, eta laurden bat gozo. Nik etxean piperra hutsa gozo erabiltzen dut ere, eta hoi asko egiterakoan ere, edo atzo bertan banituen tripakiek garbantzuekin afaltzeko. Niretzako da, plater izarra gainera, baina txorixorik gabe, gustazait garbiak izatea nolabait. Baina horri noski, botatzen diot batetik piperra hutxe mina, eta bestetik baditut horrelako gatzezkata batzuk piper hautsaren antzekoak direnak. Hautsakin astuta daren naia. Barkatu, ni atzo negoen etxean, living. Eta Iruñatik bueltan gasolina botatzera gelditu, eta zer eta zezina topatu nuen gasolindegian antxe, seinale bat da. Zezina pixka eta zeituna batzuk, eta tripakiak garbantzeekin, afaria egin nuen atzo, kontatu nahi nuen, barkaiazue. Baina nire etxean berriz, batutan izaten da borrokan eraitari neramak esaten diola, nire bota diozu da honek ere pikatzen du, ez? Eta batutan jendeak esperu du menestra batek, ez pikatzea. Normala dan bezala. Han guztiz kontrakoa, han zoaz ez dolin baizu pikatzen, seinale txarra. Pikantekin asko jolastu, mota askotakoa, han europear batek oso gaizki pasatzeu, abixatzi zuen baten bat, baldin bat gaur bidai bat prepauta Tailandia, kontuz pikanteakin, asko pikatzeula, asko.
Baino, bai dala pikante bat oso berezia, azkenen pikantea gugare ohituta dala mina hoi, eta jazta, han zaporea azkate. Han pikantekin da minakin zapore ezberdina azkate. Beraien gastronomia asko aberasten duna, ez? Ba, jute malin bazea, Tailandako leku, ba, igual iparraldea, erabiltzeu pikante mota bat, ba, igual freskogoa dana, baina igual jute malin bazea banko zati hortan da, bai dala pikante bat, ba, ja, zakarragoa bezala, ez? Gure osagai tipikoak baita asko aldatzea, noski. Azkenen Tailandiara gehien bat belar freskoak erabiltzeu guk ez deunak erabiltzen, ez? Tailandiar albaka asko erabiltzeu, dala deskubrimentu bat, da albaka txiki bat, baina oso aromatikoa, oso ezberdina guk ohituta garen Mediterraneo aldeko albaka horrekin, koriandroa baita asko erabiltzeu, guk ez deuna erabiltzen, perexia baita erabiltzeu, sorpresa, nekin horrela erabiltzezuela, baina baita erabiltzeu. Ez dakit berezkoa duten, baina egia da asiar egoeki aldera, ez? Sudeste asiatiko delako inguru haietara, aspaldi ere iritsi zirela, ez? Europatik garagardoa egitera, eta beste bat kolonia girotara, pentsatzen dut eraman gozutela. Bai, baina nola, ez da zeoze ikuste deuna, ez da errepresentatiboa, ez da ikuste deuna. Jatezu bela, ez da, obrexia. Guretzat, hainbesteko zapora ez duen zerbait, gero ez dakit Latinoamerikako sukaldaritzan adibidez agertzen da zilantroa, itxuraz antza auki dezakeena platerean, baina zaporaldetik oso bestelakoa dena. Eta bai, guk ikusi genuen da zen, zilantroa izangoa, automatikoak ez tezu konexioa egiten de, prexia da. Ez tezu konexio egiten, gero probatzen zu da, hau etxea da. Eta gero badago hor belar bat, niri desente gustatzen zait, ez dakit nola deitzen zaion ez euskeraz ez gazteleraz, lemongrass edo... Lemongrass. Citronela, gazteleraz citronela. Hori berez asiarra da, naiz eta gero Ameriketan asko edatu den, baina asiarra da. Tailandian ere erabiltzen dute? Bai, asko. Gehien bat erabiltzen dugu zopakiteko. Zopakio itzeingo dugu bi errezetak ari dizuet, bat dela kausoi esatean errezeta bat, dala sopa antzeko bat, Tailandian iparralden jatela, eta bai lemongrassoi asko erabiltzeu. Ados. Eta, bueno, hoi, esan bezala ez, azkenen topagune interesgarrik ikusi diteu, ezberdintasun asko, asko txokatu zitzena izan zan baita jute zinala, hainbat postu kaletikan postuk ezberdinak ikusten, da errepente ikusten zen, Michelineko plaka, eta esaten zen, keu, hostia. Ikusten zen, hola, junginen batea, dala mundu guztin famauta jaifei deitzana, dala emakume bat, 86 urteko emakume bat, eski gafa batzukin, eta woken, gaikagarria daiko bien, eta da woken lan aiteunan emakume bat, hola, zarra, eta izar Michelin dakan emakume bat, oindala gizton urte piakin, da postu kaiefero. Nola zaizu izena? Jaifei. Eta da, kalen ikustezun postu... Ez balin bazu ezautzen, pasatzezea da, beste postu bat. Beste bat. Atentzua ditzaizu dala, emakume bat, sartuta, bere betaurrekokin, bere wokakin lanen, hostia, zer dago. Eta hoi emakume horrek izan Michelin badaka. Eta hoi da oso ezberdina. Eta igual jute zinen Txina dauneko edozein lekutatik, da ikustezen hor plaka bat. Hostia, hemen garela akostumarauta, izan Michelina dala, como jatetxeak, kriston handia, kriston pertsonalakin, kriston gauzekin, ikuste zenun emakume bat. Segurazki beak ez dakila izar Michelina dakala. Ze implikazio daukan horrek mundu mailan. Emakume gizon horrek umaten jakizan, da santu izar Michelina dakazula, oso ondo, zer da hau. Zer aldatzen duen ere egunerokotasunean, ez? Zer da. Eta postu hoitan, esaten du bezala, 2-3 euro batikan afatzen dut. Perfektoa, arazoi gabe. Eta, pixa bukatzen juteko, 2 errezetak ari zuet. Jende lokalekin itzein dako errezeta, ez da Googleetikan hartutako errezeta txarra, nola ez pantaietaz itzeingo dugu, da pixkat gu gehien ezautzen duna, ez? Azkenen dala arroz fideo mota oitago salteatua, eta gero beste bat, kausoi, ez duguna hainbeste guk ezautzen, bai esan duguna, ez? Iparralden jatena, eta da, berrize,
arrautz fideo erabiltzen dituzte, arramen motatako fideoiek, ez du arroz erabiltzen, eta azkenen sopaz egiteana, ez? Lehenengo da behin, pataia zitzen godeu, han pataia da egunerokotasunen jaten duten zehoze. Osea, azkenen da, bai lanetik anatea, o kaletik anibili gauez, momentu baten patai bat jan, 5 minututan, eta etxea, eta bere bizitza segitzea normal, ez? Azkenen pataia da, arroz fideo batzuk, basea, edozein lekutan erostea dakauna, ja hemen ez hau ziteu. Oiasko xerrakin egindakoa, edo bai ganbekin egiteana da, tipikona da ganbekin jatekoa, hemen han baldin batzarete kontuz, nun jate zuen pataia, guten baldin batzarete merkatu batea da ikustituzu ganbak lurren botata, igual hemen ez. Piskatorekin kontu bai bili barra daola, zeren behaien higiene estandarrak ez dia gure estandara berdinak, normalena da ez errez gertatzea. Ni bi asteetaz hortaz ibili naiz, jandet postu txarrenetarikoa janditut, eta ez gertatu. Eta hemen zaude. Eta hemen nago, eta behin gau baten hotelen bertan janun, eta gaizki jaren, eta tripak gaizki nintzen. Orduan, pixka loteria. Eta gero horrelako herrialdetan ere, tripak gaizki ukitzea zerren ondorio den, askotan ez dakizu, ur suministroa ere ez delako izaten onena, hotelean bertan akaso urarekin garbitu dute barazkiren bat, eta gertatzak ez horrekin, pixka kontu zeuki, baina ez junde ez da antigolako traje egin bat jaltzea, porque, tokatzea bale mazizu, tokatzea zaizu, eta jazta, ez. Orduan, esan bezala. Arroz fideo hauek, oiasko xerrak edo gamba batzuk, arrautzak, batxuri ale pixka bat, olio pixka, normalen landare olioak erabiltzen dituzte, normalen, ez dute animali olioak erabiltzen, soja brote batzuk, hemen erosteak noezen lekutan, tipula berdea, tipula erosteun tipultxoa, berde zatioi moztuko dugu, erabiliko dugu. Lega, tipulinaren isatxa. Hori da. Isatxa, azte nola ditu, osto berdea, bai. Osto berdea, isatxa. Hemen, intxaur batzuk saltza dazkau, kakao batzuk baita. Kontuz hemen, maikideren bat alergikoa baldin bada, ze fruitule horren alergiak gogorrak izaten dira. Bai, kontuz. Limoia, o lima erabiltza dakau, eta hemen bere puntu bereziena da pantaiaren egituen saltxa, ez? Azkenen erabiltzeue arrain saltxa, soja puntu bat, azukre beltza erabiltzetuzte, bai palma, azukrea edo palmitolako azukre bat erabiltzetuzte, eta aukerakoaz tamarindo pasta bat. Tamarindo pasta igual pixkat hemen pixka zailagoa da aurkitzea, baina aurkitzen baldin bakazute baita bere puntua emango jo, ez? Eta pipergorri freskoa, edo hemen itzen dugu bezala, piper hautsa, baita erabiltzea dezakegu, ez? Azkenen iteko oso erresa da. Dazkau fideo batzuk, proteina batzuk eta barazki batzuk. Bere orden logikoaz jarraituta, fideoak batzu normalita dakauna da, urreperetan sartu fideoak, 20-25 minutu, eta gero minutu pare bat ura irakitzetan sartu, pixkat baita bere gogortasuna mantentzeko. Gero beste alde batetikan saltxa prestatuko deu, soja, azukrea, rain saltxa horrekin, han baita lima sartza dakau, belar batzu baita sartza dazkau, bagoitza bere gustuko balikagekin. Gero proteina frikitu beste aldetikan, han uoka erabiltzeue asko, azkenen uoka da burdinez egindako ontzi bat direktuki sutan jartzeana da, jartzeuena, hemen ez dakau kultura doi, orduan zadatagi baten oso beroa, olio pixka batekin, olioa zartagian sartu baino, lehenongo oiaskoan sartu, oiaskoan masajatu olioi pixka batekin, eta gero zartagia gota, azkenen olioa zartagin sartzen baldin badu temperatura askokin, azkenen erreitea. Eta hoi, osasun garritasunua hoi, pixka gatze dugu, eta zaporea baita emateu, ez? Orduan, proteina hoi frigitu, aromatikoak baita salteatu, lemongrasane baldin batzut sartu, albaka, perexila, zilantroa, zena ez duen belarra baita sartzeu, arrautzak sartu, arrautzak puskauta tortilla bat egiteko antzekoa, soja brote guztiekin eta horrela, geho gatzatu, gozotu pixka bat, eta bukatuko du fideoak egosita, eta hor salteatu pixka bat, eta hor japataia dakau, eginda. Ostras!
Nik uste Goiuri pegatzen izola zuri platera goxo egiteak. Begira! Zer den jan nahi dut, baina ez da sukaldatu nahi. Barkatu. Zenbatetan janduzuzuk nik sukaldatuta, eta zenbatetan alderantziz. Bai. Txau. Ados. Nik jaten dut, Iñigok sukaldatuta. Kontua da. Nik gure bikotasun honetan, Goiuri, nik ordezkatzen dut euskal sukaldaritza, produktuari errespetua eta soiltasuna, eta Goiurik egin ditu bere bidetxoak eta nik jandut berak egindako asiar kutsuko platerik. Hori da, bai. Beraz, iruditzen zait, hau bere esparruan dagoela. Baina, elkartea zuk jarri behar duzu. Nik elkarte jarriko dut. Ados. Hombre, elkarte baten patai bajatea, hostia, kontu de hoi da. Ja, estatutuetan agian jartzen ezin dela. Igual ezin da, Elkartetan egin beharko litzatekena da R, baina pataia kozinatu beharko litzateke. Bestela, hilabetetxe batzuk itxaron, nola, etxe berria izango dudan, agian horrela, inaugurazioarako egin dezakegu zen. Baina, igual lehenago egin dezakegu petit komite. Hola, iruzpalau elkartu eta soziadean probatu. Nik Iñigok zurekin egin duna, nik nire aitarekin egin dut. Nik oentxo bertan errezeta kopiatu ditut eta aitari bedari dizkiotela. Esaten, badakizu egin. Nik probatuko nuke, edo akaso, barkatu, Lander Kornago bidaietik etorri da, dago pendiente soziadean afaritxo bat. Lander jarriko dugu sukaldatzen. Baina igual Landerak ez du nahi patai bat prestatu. Igual nahiago du beste zerbait prestatu. Probatzen bali mazo ingo izuet, ez da katarazekan. Baina post-postare ez dizu ematen. Bueno, azke iruditzen zait da platera goxo badala, baina ez da beste munduko zehose. Nahi diguzu egin mingaina saltxan. Bai, beti. Lander Kornagoren errezeta hau entzun duzue entzuleok, eta, saiatuko gara, sareratzen. Uste dute aukera izango dugula, hola, pixkate pikatuta, tipula pikatzen den bezalaxe bideoare pikatuko dugu, eta moztuko dugu, txiki-txiki, eta jarriko dizuegu entzungai. Nik orain txegia esan jateko gogarekin galdu dut gidoiaren aria, ez dakit Lander Kornagok amaitzeko zerbait kontatzeko tezigun horrendik. Ez, pixkate... errezeta hau zeizu editeko eozein momentutan, eta azkenen Tailandia juteko gogokin badin bazarete animatu, hango gastronomia gozatzeko, hango jendeaz baita gozatzeko, jendea oso urbila dela, oso lagungarria guztiekin, eta ez eukitzeko beldurra. Han jateko, probatzeko, galdetzeko, kaletatik galtzeko, eta pixka junte balin bazate disfrutatzeko guztitaz. Landerrek bi errezeta ekarri ditu, baina pataia kontatu dugu. Kabo soia faltako leitzea guke, baina ez dakit, kontatuko dugu? Bai, pixkat denboa zola guaz, baina nahi balin bazu azkar pixkatite dugu. Kabo soia da, Tailandiari paralden jatean zopa antzeko bat, ezberdintasuna da behen ramen motatako fideoak erabiltze dituztela, oiaskokin baita egindakoa, eta hemen koko esnea eta oiasko salda nasten dute. Netzako deskubrimentua izan da. Ezautzen nu, baina nun inoiz hola probatu hango on bat, eta netzako izan da plater favorituena, janduna. Eta azkenen da, arrautz fideo batzuk, oiaskoekin, oiasko egosia, koko esnea, oiasko salda baita, eta gero azkenen esan deuna, azkenen alinatzeko modua beti oso antzekoa da, ez? Azukre beltza, arrain saltxa, tipula pixka bat, batxuria, jengibre pixka bat, eta gero tipula pikauta, limoia, eta baita fideo kurruskarria jartzen dituztean, ez? Hor bukatzeko. Orduan, iteko, berdin oso horreixa, ez? Fideoak egosil, joan koko esnea eta oiasko salda nastu, kurri pasta pixka sartzen ebali mazu ados, baita berdin, oiaskoa sartu, gatza azukrea alinatu pixka bat, eta fideoekin zopa horretan baita bukatu. Eta gero, bukatzeko, fideo kurruskarri batzuk jarri, pixkat kurri gehione baldin batzuk sartu, tipula pixka bat, lima tanta batzuk, eta horrekin bukatzean egindako platera, baita edo zopa. Ze ona. Entzuleok, Tailandiako sukaldaritzako bi plater, guk Goiurik aukera dezala, pataia, edo kaosoi prestatuko duen. Biak, zergatik ez? Biak antzekoa dira, ez? Egun batean bat, eta beste batean beste bat. Ados? Joango gara erosketak egitera. Hori da. Nik xerbakek gainera, ia osagai guztiak izango ditu. Uste dut, ez? Baten bat igual faltago zaigu.
Baina topatuko dugu. Ba, Lander Kornago, behonde izula Tailandiatik buelta honetan, handik errezeta bi ekarri dizkigu Landerrek, eta baita bertako sukaldaritza, eta euskal sukaldaritzaren arteko antzekotasun eta aldeak ere nolabaite aletu. Beraz, aste pare batean berriz ikusiko dugu elkar. Durangotik bueltan izango gara, Gabonak gertu, igual data hori da ona, afaritxu bat egiteko. Igual, bai. Den ez izugu kontatuko, entzuleo. Lander Kornago, eskerrik asko. Zuei. Eta oraintxe 20 minutu eguerdiko 12 falta ditugun honetan, guk ere aurrera egin behar dugu, eta segituan, Imanol González Gurrutxaga gurekin izango dugu, hainbat zinema eta telesail proposamen egin behar dizkizu egulako. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool if I'm stubborn when it comes to this? Guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinema. Do you think I'm cool? Esan da bezala entzuleok, murgildu behar dugu hemen gure puri-purian tartean, Imanol González Gurrutxaga gurekin dugu dagoeneko. Imanol, egunon? A ver, egunon... Ez zen batek konfiantzarik mikrofon horre funtzionatuko zuenean. Ez que ikusi dizut eskua hor nivelen gainen esan detu azpare. Ia izi alproja. Kaixo, egunon. Egunon, ondo? Ondo. Kontatuko diego entzulei gaur goizean gustatu dena, Juri? Bai, mesedez. Kontatu. Bueno, kontua da ari ginela hemen lanean, eta nik entzun dudala. Nola Imanol ari zitzaion Juneri kontatzen zer gomendatu asmo zuen gaurko puri-purian saioan, sekzioan. Eta entzun dut Karabaio, entzun dut deskubrimendua, eta horrelako hitzak entzun ditut, eta pentsatu dut. Ez da posible izango. Eta zergatik diodan ez dela posible izango? Duela hilabete batzuk nik egin nuelako sekzio txiki bat artelanen inguruan, eta kontatu nuelako badagoela dokumental bat, The Sleeper izana duena, gai hau lantzen duena, pixka bat gainetik kontatu nizuen. Eta handik hilabete gutxitara Iñigok astelehen batean puri-purian tartera ekarri zuen The Sleeper, Karabaioren kontu honen dokumentala. Eta gure artean hitz egin genuen, eta esan genuen, tira, onargarria zela, Iñigok puri-purian tartean dokumental hau aztertzea, naiz eta duela hilabete batzuk nik jada azaldu nien entzulei dokumental horren berri. Baina, venga, pixka bat gaztelaniaz esaten den bezala, aceptando pulpo como animal de compañía, aukera emanio Iñigori puri-purian horretan, The Sleeper azaltzeko. Eta han non, hau da entzuleentzat, 3. aldiz, Imanol G. Gurrutxagak asmoa zuen The Sleeper azaltzeko. Tordon joan naiz Iñigoren gana eta esan diot. Iñigo, zuk emango diozu zaplazteko? Edo nik emango diot. Eta Iñigok bere esku zabaltasun osoz, baimena eman dit, zaplazteko hori nero nik emateko. Hori da guztiz egia. Baina zoi, troleoa gustatzen zaizue?
Troleoa? Nik pentsatuet proposamen trolero badakarrela zuentzako. Bueno... Zuk proposamen trolero bat? Bai. Ados. Bota. Bai. Kontatuko izuet sinopsia proposatuko dudan edo eskini nahi dudan edo egin nahi dudan proposamenarena. Enkante gile batek mundu guztiak desagertutzat jotzen zuen kuadro baliotsua aurkitu du langile gazte baten etxean. Arteari eta klase ezberdintasunei buruzko komedia dramatiko bat dakartzuet. Hau ez da dokumental bat. Hau ez da aipatu genuen lana, baina nik uste dut oso garrantzitsua dela gaur arte eta kuadro desagertu batekin troleoan jarraitzea, eta entzuleok benetan hau proposamen serio bat da. Nola izan hau? El cuadro robado, Pascal Bonitzer. Hori gomendatu behar nunen gaur? Isilik honai, axola gabea. Filminen estreno esklusiboa da, duela egun batzuk estrenatu zen, eta kontua da, benetan beste, gaiaren antzekotasuna duela, baina beste kuadro bat dela, ez da hain ezaguna, ez da Caravaggio bat topatzen dutena, baina Egon Schieleren kuadro bat aurkitu dute Mulhausen, langile baten etxean. Movida da, eta hemen historiare asko sartzen da, 1929tik desagertutako maisulan bat zela, naziek lapurtu zutelako. Eta ez dakite oso ondo nola, gero pelikula joaten da kontatzen nola, iristen den behargin baten etxeraino. Oso, lan interesgarria da. Fikzioa da. Nik ez daukat ziur oinarrizko historia batean kokatuta dagoen, edo badauen gidoian horrelako abia puntu erreal bat, baina oso lan polita, eta filminen daukazue ikusgai El cuadro robado, benetan oso kritika honak jaso dituen lana, pixkat komedia dramatikoaren giroan edo kokatzen da, nik ez dio dramatismo handiegirik ere ikusten, gehiago pixkat komikoa bihurtzen da, baina, Imanol, zuk ez, baina nik bai gomendatuko dut, kuadro lapurtu baten inguruko lan bat, eta kasu honetan, hauxe, El cuadro robado, esan dut izan bezala, filminen daukazue ikusgai, eta hauxe da nere gaurko proposamena. Pascal Bonitzerren lana, esan da bezala, dramatikotik zerbait baduena, baina pixkat komikoagoa ere bihurtzen dena, eta fikzio giroan, gai oso antzeko bat kontatzen duena. Agertu da etxe batean, kuadro lapurtu bat, eta nola zen Imanolzuk gomendatu hartzen nuen dokumentala? The Sleeper. The Sleeper, Sleeper bat agertu da kasu honetan Frantziako Mulhausen, eta hortik abiatutako pelikula nere gaurko gomendioa. Zer duiz zaizu Juri? Ez dakit... Troleoa ondo. Bai, baina nire osasunarentzat ez zaretela bat ere komenigarriak. Ez? Besterik ez. Ez hori, esan berduan gauza bakarra horixe da. Zergatik? Tortilla ondo itxen erakutsi dugu. Sortzen dizkidazulako burua usteguari. Tira, eta zalantzarik bazenuen, bazenuten troleo honekin, nik jarriko dizuete trailerra, pixkat koka zaitezten gaurko nire gomendioan. Soy Metre Eckerman. Pide una tasación para autentificar un Egon Schiele de uno de sus clientes. 99% que es falso. ¿El chico es obrero químico? Sí, es casi un crío. Están aterrados. Buenos días. Buenos días. Es auténtico. ¿Por cuánto lo estimáis? 10. 12 millones. Mamá. Se creía destruido en 1939. Ya veis en qué se entretenían vuestros antiguos propietarios en sus años mozos. Trabajaban con la policía alemana. Hay una palabra que lo explica todo. Egiazko historio batean oinarritu. Hazte degenerado. No quiero ese cuadro. No quiero tener sangre en las manos. Adquirió ese cuadro de buena fe. Tiene derecho a algo. Lo intentaremos. Podéis hacer más que eso. ¿Qué dicen los herederos? ¿Lo he encontrado? Me juego la vida a que es real. Yo soy uno de los 9 herederos legales. ¿Querría su chico convertirse en el 10º?
Rocheburg, ¿le suena ese nombre? Dice que el cuadro se venderá mal, que no debe ir a subasta. Es crucial no dejar escapar esta venta. Sí, es crucial. Sí, pero nosotros decidimos cómo se vende. Bueno, batxando bezala, oso beste estilo batean, ze aurreko proposamen hartan dokumental batetik ari ginen, Karabaioren dokumental bat, kontatzeko moduan eretzat oso interesgarria zen. Hau fikzio bada, beste modu batera planteatutako pelikula bat, baina, bueno, Pascal Bonitzerren lan hau, gomendagarria da ere, eta hausen ere gaurko proposamena, Goiuriren osasunaren kontra badoare. Zine zure proposamena, Goiuri? Nere proposamena da 8 ataleko telesail labur bat, lehengo astean ere horrelaxe ekarri nuen, estilo hortakoa, eta izena du All Her Fault. Kontua da, oraindik ez dagoela ikusgai, Hego Euskal Herrian abenduaren 15ean estrenatuko dela, Sky Showtimek estrenatuko du, baina tira, Estatu Batuetan jada estrenatu dute, eta hango plataformetan ere ikusgai dago, baina bueno, ona, oraindik ez da iritsi, baina proposamen interesgarria da, aukera izan dudalako irudi batzuk ikusteko, eta hauxe ekarri nahi dizuet. Trailerra jarriko didazu, Inigo? 99% of the time when a child goes missing, it's a misunderstanding between parents, grandparents, nannies. Hi, I'm Marissa. I'm here to pick up my son Milo. There's no Milo here. But Milo's been missing for nearly 5 hours now. It's not a misunderstanding. I'm so sorry. If anyone has any information, please, we beg you, come forward. Bueno, All Her Fault izena du telesail honek, eta trailerrean ikusiko zenuten bezala, Sarah Snook da protagonista. Sarah ezagutzen dugu Successioneko Xiobanen papera egiten zuelako berak, eta telesail honetan, bueno, horrela spoiler gehiegi egin gabe kontatuko dizuet, bera dela Marisa Irvin. Eta Marisa Irvin badoala bere auzokide baten etxera, bere seme Miloren bila. Atea jotzen du, Miloren bila nator. Ze ustez, Milo zegoen Jacob izeneko bere ikaskide batekin, jolas hitzordu batean etxe horretan. Baina Marisak jodu bateko etxeko atea, eta bertan emakume bat agertu da, eta emakumeak esan dio, hemen ez dago umerik, eta ni ez naiz haurzaintzailea, ez naiz nani bat, hemen zure semea ez dago, baina hemen ez dago zure semea, eta ez dago bere ikaskide den Jacob hori ez tekit zertaz ari zaren. Bueno, orduan, Marisak lortzen du, bere semearen ikasgelako guraso batekin, ama batekin hitz egitea, eta amak esaten dio, Marisa, baino Jacob, hau da, ustez zure semearekin dagoen umea, hemen beste ama batekin dago, eta Milo ez da inon agri, hemen ez dago, orduan ezinezkoa da Milo Jacobekin egotea. Eta hor hasten da biaketa bat, ez? Ume bat galdu da, ez dakigu, baitu dute, 5 urte ditu, beraz, ez du bere kabuz ies egin. Zer gerta, hor hasten da bilaketa bat, baina telesail hau ez da soilik desagerpen baten misterioa, ez? Hemen izenburuak berak ere pista bat ematen digu, All Her Fault izena du, hau da, dena bere errua da, eta herrek emakumeari egiten dio erreferentzia. Izan ere, telesail honetan asko hitz egiten da ama langile izateaz. Eta nola, bereziki, Estatu Batuetan kokatuta dago, orduan hori ere, da testu inguruan kokatu behar da, Estatu Batuetan ez da existitzen amatasun baja, eta bueno, badakizu gainera lanarekin, hemen ere bai bainoan, are obsesionatuagoak daudela, eta kontua da, ama langile batek zer nolako arazoak itzan ditzaizken, ez? Edo testu inguru horretan nola hain garrantzitsuak diren zaintzaileak, naniak, edo nola lanean zauden, arratsaldetan antolatzen dituzten zaintzaileek beraien artean umeen arteko jolas hitzorduak, eta amak ez daude inon, ze amak lanean daude. Eta orduan, hortik pixka bat, erru hortatik, asko du telesail honek, ederra da baita ere, Sarah Snooken pertsonaiak, Dakota Fanning aktorearen pertsonaiarekin sortzen duen harremana. Dakota Fanning ere ospetsua da, telesail pelikula ugaritan
ikusi dugu, eta Dakota Fanning da Jacoben ama. Hau da, ustez, Marisaren semea dago Jacobekin, eta Jacoben ama da Jenny pertsonaia, Dakota Fanningek antzezten duena. Eta bi amen artean ere lotura sortzen da, ze nolabait nahi gabe batean Jenny ere hortxe dago, ez, misterioan kokatuta, ze ustez, Milo Jennyren semearekin zegoen. Eta bueno, oso proposamen interesgarria iruditzen zait, bereziki horregatik, ez, ikuspuntu horretatik. Ama langile batek, nola sentitzen duen errua ezagoelako bere semearekin, baina nola gizarteak ere bultzatzen duen lanera, eta nola oreka bat topatu behar duen askotan ezinezkoa den oreka bat, eta kontziliazioaren izenean egiten diren gauzen ondorioz gertatzen diren gauza asko ikusiko dira telesail honetan, eta horregatik hauxe proposatu nahi nizuen aktore oso onak, bereziki esan bezala Dakota Fanning eta Sarah Snook, eta proposamen interesgarria irudi aldetik baita ere, eta gidoi aldetik baita ere. Estatu Batuetan ikusgai dago, Peacock plataforman. Hori da. Unai Elordi Hidalgo kinoiz VPN edo VPN sistemetaz hitz egin dizue, beraz norbait erdi jakarra balin bada, VPN batekin Peacock plataforman sartu eta han ikusgai duzue. Bestela itxeren egin behar da. Bestela itxeren egin behar da. Abenduaren 15 arte. Ondo, azken 4 minutuak eta bixi Imanol González Gurrutxaga, zein da zure gaurko proposamena? Bida, magia gustatzen baldin bazaizue, hau ez da nere gomendia, Juneri sustuitxo bat eman nahi nion. Troleoaren mundu eguna. Begiak irikitzaizkizu, Bueno, azkar. Gaur gomendatuko izuetena making of bat da, dokumental ezakit konsideratu daiteke, baina, bueno, Frankenstein pelikulai buruz asko itzen dizuet, eta iruditzen zait, azkeneko urtetan ez dala hainbeste erakusten pelikula baten atzen dagoen prozesuaz, eta hori alde batera jarrita, iruditza baita, bai Guillermo del Torokin aidiela marketing estrategia oso on bat iten, eta bea ari dela elkarrezketa asko ematen, eta nola mutilak oso ondo itzaiten duen, bere elkarrezketa guztik oso ezagunek egiten dira, eta jendeak asko disfrutatzen du behai entzuten. Eta iruditza zait, marketing estrategia guzti horrekin bukatzeko, edo horri azkeneko zapi bat gehitzearren sortu dutela dokumental hau. Dokumental bea IMDb-en dela pelikula guztin informazioa gertzen den plataforma jartzen du Guillermo del Torok zuzendu dula, arraro egite zait, baina, bueno, posible izan alda bai. Baina, bueno, egia da bere garaian zinema mundua gustatzen zaigun hoi, eta zine munduan lan eitea gustatuko litzaikukena etorkizunan, guretzako referentea handi bat izan ziela Peter Jacksonek zuzendu zituen making ofeko bideo horiek El Señor de los Anillos buruz, eta iruditzen zait gaur egun baita eukitzea eta gaur eguneko pelikula bat lotuta dagoen making ofeko pelikula bat oso lagungarria dela eta oso interesgarria. Hoxe, Imanolen proposamena, barra egiten du Junek, baina niri benetan interesgarra iruditzen zait making ofen mundu hau. Barregurea sortu zait, Imanolek ez dulako hain azkarritz egin ikustet, azken aldian aspaldi. Alde zuzuk ere espabilatu, 2 minutu dauzkazu. Everything that disappears, reappears. It is very good to be back. Imanolek esan duen bezala, magia gustatzen bazaizue, da pelikula bat ikustekoa, da Now You See Me 3. pelikula, edo Now You See Me, Now You Don't izena du pelikula honek kasu honetan, eta da, hori, gaztelaniaz ahora mebes edo sagaren, 3. parte bat, 10 urte beranduago egin duten pelikula bat, eta bada pixka bat nostalgia puntu horretatik ikusteko pelikula bat. Pelikula hauek ez dira izugarrizko pelikulak naiz eta daukan nahiko cast edo aktore potenteak dituen, J.C. Eisenberg, Mark Ruffalo, Woody Harrelson, Dave Franco, Isla Fisher, Lizzie Kaplan eta Morgan Freeman daude batzuen artean, eta pelikula honek ekartzen duena da azkeneko lapurreta horretatik 12 urte berandu agora elkartzen diela lau jineteak zalantza daukate, kasta ona da. Bai. Faktura teknikoak oso itxura ona dauka.
truñoa zer dago gidoian. Ez daki den gidoi aldetik edo, bai, bueno, da pelikula bat lasai ikusteko etxean. Gaur egun zinetan dago eta leheno komentatu egun nik zinean ikusi nuen. Baina etxean ikusteko pelikula bada, lasai, arratsalde batean, badituelako bere momentu divertigarriak, badauka, nik oso gustora ikusi nuen pelikula bada, baina ez da izugarrizko zinea. Orduan, hori, bada, 12 urte beranduago, elkartuko direla berriro lau jineteak, berez 5 izango direnak, ze bi pelikuletan ezberdinak dira, eta elkartuko dira 3 pertsona berriri, 3 lapur berriekin, eta garatuko da beste lapurreta bat, eta magia ezberdinak, eta truko ezberdinak. Ados, nik uste bakarrik Morgan Freeman ikustegatik ikus nezakeela. Zarra doia, Begiratu ari izan dut bizirik gote zegoen. Zalantza egin dut. Zalantza egin dut. Esango dizut Morgan Freeman 3. honetan nahiko gutxi ateratzen dela. Lehenengo bietan asko ateratzen da. Egia da, honetan, kasu honetan gutxi ateratzen dela. Baina, Woody Harrelsonen pertsonaiak ja merezi du, nahi asko gustatzen zaigu Woody Harrelsonen pertsonaia, eta horixe. Entzuleok eguerdiko amabiak ditugu. Imanol González Gurrutxaga, bihar etzi edo danak arte. Bai, oida. Juno Romatiti barguren, datorren astelenean etzara gurekin izango? Astelenean arte. Astelenean arte? Ez. Ez da izango? Durango negongo gara. Bisitan ez pasatoz bintzat? Astelenean banoa. Igual, kasi egingo. Igoko nahizen beste gozot izango. Goiuriz izaren dia, bihar arte? Bai. Entzuleok, bagoaz, informazioaren txandorain, naiz irratian, animo goiuri altza burua, eostuna etortzen bare. Aio! Keep calm and bigarren kafea.